Germanen loteria. Eta holako kontu, Nagorek esan zian, banantzeko asmotan dabiltzela. Aha. Eta horrez gain esan zian, zure etxei zu emango diola. Baina, German, ze pasatu zaizu? Erabat despistatuta zaude. Barkatu Nerea, ez dakit zer esan didazu. Bueno, horrek baina ez zioa jola. Zerbatek eskatza zaitu? Galdera bat egin dezaket Nerea. Galderatxo bat, bueno, bota. Ez dakit gaizki hartuko duzu. Bueno, lasai. Zuk bota galdera, zai ez baldin badabentzat erantzun goizut. Ez zara ordun egongo. Orduni, ez German. Eta ez dakit ezagutzen duzu konkorra duen norbait. Konkorra? Zu nik uste baina eskoze okerrago zaude. Ai! Zu behintzat argi dago zaukozula konkorrik. Ez dakit gaizki hartuko duzun, edota ez dut entzun ze esan duzun esango dugu. Gogoratu, zehar galderetan ene erantsi behar diogula aditz laguntzaileari. Txartzat ematekoak dira, ez dakit gaizki hartuko duzu, edota ez dut entzun ze esan duzu. Bueno, ez dakit zer dabekizun buru, nahinbeste konkordu, nahinbeste ordunaldi, zerbaitek eskatzen zaitu. Kupoia erosi dut. Eta? Esaten dutenez, zortea ematen du kupoia aurdun dagoen emakume bati sabeletik pasatzeak. Tira, elkar jokatuko dugu. Aurdun dagoen emakume bat topatzen lagundu zero, sariaren erdia emango dizu. Baina hortako lehenbizi irabazi beharko zu? Ez hasiko sari banatzen irabazi baino lehenago? Egia, hobe da aukera gehiago izatea. Primitiba eta kiniela ere egingo ditut. Joango gara elkar esankora. Zu jokoak erabat itxutu jezaitu gizona. Ara, elkar beteko dugu primitiba. Nik gogokoen dituan zenbakiak jarriko ditut eta zuk zureak. Nik ez dauke gogoko zenbaki gaina, oik txorakedi baino ez die. Tira Nerea, ez zaitez elkorra izan. Irabazi nahi badugu, elkar lagundu behar dugu. Beida, zure launtzeko konkordunen atzetik ibili berraldin badeu, eharki gaude. Nerea! Gogoratu, elkar izen ordaina behar den kasuan deklinatu behar dugula. Guk elkarri lagundu behar diogu. Elkarrekin joango gara estankora. Okerra izango da hortaz, elkar joango gara estankora esatea. Ea, Valencia-Sevilla... bat. Orainzuk Nerea, Athletic Barcelona... Baina kontuekin aberasteko asmoik ez azu izango. Ez dakit aberastuko naizen, baina nik ilusioa daukat, ilusioa... Tira, Athletic Barcelona... Nik ez daukat pentsatu beharrik ere nork irabaziko duen. Athleticek noski, Athleticek... Eta ze uste, Athleticek Barcelona irabaziko diola? Ez dakit irabaziko dion, baina nik ilusioa daukat, ilusioa... Ilusioa, Jesus dizona, zure ilusioekin. Tira, orain primitiba elkarrekin beteko dugu. Zein dira zure zenbaki kutxunenak, niri zazpiak zortea ematen dit. Esan dizut, nik ez dutela gauza bita zinizko. Tira Nerea, elkarri laguntzen ez badiogu, esan dizut, saria elkarren artean banatuko dugula. Ara, mira, horoskopoa. Ikusin berden ere zen zer dion. Nerea, primitiba, esan zenbakiak. Lehenbizi, horoskopoa irakurriko dut. Nik uste nuen ez zenuela gauza horietan sinisten. Bueno, sinistu ez, baina niri ere ilusio egin. Zehar galderetan aditz laguntzaileari ene erantsi behar diogula gogorarazi dizuegu gaur. Ez dakit gaizki hartuko duzun. Ez dut entzun zer esan duzun. Beraz, ez dakit gaizki hartuko duzu eta ez dut entzun zer esan duzu txartzat emango ditugu. Bigarrenik, elkar izen ordaina dagokion kasuan deklinatu behar dugula ikusi dugu. Guk elkarrekin joan behar dugu estankora. Esango dugu eta ez elkar joan behar dugu estankora. Hori gaur Lazkao aldean ikasitakoa. Zuek, betikoa, honekin edo harekin, baina egin.